Sorpresa itzela eta oso ona. Osea, bai, egia da, Etxepare saria aurkezten dela jendea, eta bai aurkezten dela bikotekatik doia zen bikoteak. Bikoteka da Galtzagorri haur literatura elkarteak Donostikoak egiten duen ikastaroak ikasteko eta album ilustratuak maila batekin iristeko, bermatzea maila batekin iristia Etxepare lehiaketara, ez? Jaso dugu 5.000 euro, erdibana Maite Rosende eta biok, eta gero album ilustratua argitaratzea. Pamiela Kalandrakarekin gertatuko dena urriaren erdialdean. Ideia sortu zen, Mariano Hurtado eta biok egiten dugu lan bai ipuin kontaketak egiten, ipuin kontaketa musikatuak. Eta orduan egin behar genuen saio bat prestatu. Beti ibiltzen gara ipuinak irakurtzen, alguna begira, eta bat asmatu inenduan, kontadako bat asmatu inenduan. Mamu baten inguruko historioa zen, hori katarroa zekala, ezintzala gau beltzean atera, eta... Mamuki da, katarroa daka mamu bat, eta orduan gau beltzea da, esnatzen da, eta kriston katarroa daka, eta daka kriston pena, ezin dalako aurrak beldurtzera irten. Eta hori dakan arazo handiena gainera berari, sustoak ematea ikaragarri gustatzen zai, orduan ematea eta jasotzen. Eta orduan, horre gero agertzen zio bere lagunak, eta juten dira lagundu nahian, baina ez diote honik egiten. Imaginatu, bere vampiroa zintzu dira, beldurraren munduko beste pertsonaiak. Vampiroak, otxokoak, zombiak, orduan, horiek sendatzeko ez dakate rekurso askorik, orduan hor sortzen da ere humorea, Eta gero Maite artista bada, totala, ilustratzailea, eta orduan ere oso naif dira ere marrazkiak, orduan barria ertetzen jatzu zarenean ere ilustrazioak ikusten, nola dauden planteatuta, da denbora guztia Mamukiren gela, orduan ilustrazio da gela berdina, baina elementuak aldatzen dira eta hitzak ere daka errima. Da oso laburra, testoa orduan errimarekin jolastu genuen. Ni ipuin kontaketetan eta hori segitzuan igartzen duzu, bali badaka pizkat errima ero... Umiek segitzuan harrapatzen dabe eta errepikatzen dabe, Argi dago, irudimenaren esparrua hor dagoela, eta bizitik izatea, mesedez. Nik uste beharrezkoa da, beharrezkoa da hitz egitea aurrekin zertaz, haiek zertaz galetzen dizute. Hori askotan jaso izan dugu, ez negarrik egin, ez izan beldurri. Eta azkenean erreprimitzea ez da kontu ona. Hor gero harriko eskorra geratzen jakuz, eta gero egin behar dugu horre terapiak eta gauza, horrek harriko eskorra lehuntzeko, Eta orduan hobe da horretaz hitz egiten joatea, eta ikustea Mamuki ere, gainera gustatzen zaie. Gustatzen zaizkie mamua, gustatzen zaie, gau beltza gustatzen zaie. Gustatzen zaie beldurra pasatzea, baina denean jolasaren barruan, edo babes badagoenean, ez dakit hor badago zerbait erakartzen gaituena. Zerbait joten gara, beti etxe misteriotxua, edo eta pelikula ikusi nahi dut, eta horrean, eta hor badago erakartzen gaituen puntu bat, orduan hori zelan haien gana gerturatu azkenean da beldurra emate dizkigun gauza asko, dira ez ditugulako ezagutzen. Ez ezaguntasun horrek, jakintasun horrek batzutan beldurra handia ematen digu. Orduan, eta guk orain udan lasaiago, ez dugu kale atzerkiko lanik egiten, eta gero ipuin kontaketa musikatuekin eta antzerkiekin. Aberretortzen gehan ere Ibarrera, antzeslanekin oso lan politxekin nabil, ez garenak etorri, bata deitzen dela mamuak lana pixkat nagusiagoentzako, baina baita ere pixka gau beltzaren gaiarekin eta hori, horrek fuerte eman zigun aurrek urtean. Eta gero ere beste konpainia batekin, Xake Produkzioakekin, Kepa Rastirekin batera
holtza gainean mutu eta pianoa jotzen, netzako kriston erronka. Eta hau helduen dako da, euskeraz, eta bebai oso lan politxa da. Orduan ni super posik etorriko nintzen herrira, a ber, posible dan.